6 urte hauek zailak izan dira. Langilok akordio batera iristeko prestutasuna hasieratik adierazi dugun akordio batera iristeko pausoak emanez. Bien bitartean enpresak ez du inongo borondaterik izan. Bere helburua langileak desgastatzea izan da. Errealitatea gezurrez estaliz. Zerbitzu minimoak ez errespetatuz. Alde bakarreko erabakiak hartuz, komitea desprestigiatuz, negoziazio arauak ez beteaz eta langileak presionatuz. Jon Darponek gidatzen duen osasun sailak izan dituen jarrera ere lotsagarria izan da. Behin eta berriz eskatu diogu egoera honen aurrean esku hartzeko eta ez du eskatutakoa egin. Tolosaldeko hainbat udaletxetan agintean dauden alderdi politiko batzuek, horien artean EAJ eta PSOEk bizkarra eman digute. Ez dute inongo interesik adierazi, beren begien parean gertatzen ari zenaren eta gertatzen ari denaren aurrean. Baina errealitate bat hau bazen ere, Tolosaldeako biztanleen eta bertako eragile sozial desberdinek erabateko elkartasuna adierazi digute eta horregatik gaude bereziki eskertuta eragile hauei. Gure lehenengo enpresa lan hitzarmena izan dugu. Hitzarmen honek gure lan baldintzak jasotzen dituen oinarri solido bat bermatzen digu. Hurrengo edukiekin beste batzun artean. Iraupena 2018-2021, 4 urtekoa. Soldata 100,5% 2017 urterako, 2018 urtetik 2021 urte arte, Osakidetzako langilei aplikatutako zaien igoera berbera aplikatuko da, berme minimoak KPI-a izango delarik. Lan jardunaren murrizketa, 40 ordu, ultraaktibitate klausula, inaplikazio klausula, ordu estra bakoitza 2 eguneko deskantsuarekin konpentsatuko da, kontziliazioa hobetzeko pausoak eman dira, langileak euskara ikasteko 100% subentzioa izango dute. Akordio honi esker eroste ahalmena galtzeari utziko diogu. Asteko 35 orduetatik gertuago aurkitzen gara. Gure lan baldintzak lan erreformaren aurrean babestuta daude. Gainera, hainbat hobekuntza sozial ere lortu ditugu. Beraz, hil honetarako aurreikusiak genituen greba eta mobilizazioak bertan bera uzten ditugu. Baina badakigu, hau ez dela hemen amaitzen. Enpresari eta Eusko Jaurlaritzari dugun gaitasuna erakutsi diegu. Beraz, sinatzera goazen hitzarmen hau, bere osotasunean betetzeko lanean jarraituko dugu. Baita osasun zerbitzuak kaltetzen duten irregulartasunen aurka ere.